Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Zumaiara etorri gara. Tiktara taldeko lagunekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten Ubera diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, erritmo beroak Tiktara taldearen eskutik. Zazpi jaso zeharkatua, zero paritu kopatua, hortzimu gabe zain, urrunago orain, nara marra olatua. Tiktara da proiektu bat orain dela 13 urte jaiotakoa, 2011an. Eta, ja 3 disko dazkau gure ibilbidean. Diskataz aparte beste proiektu batzuk, adibidez 2016an genuen Donostia dantzan, kapitalidade kulturalan esparru hortan. Baina diskai dagokionez 3 diskain ditugu ibilbide honetan, eta izan da baita ere geografikoki ere mugitzen junge, ez? Lehenengoa izan bezala disko bat saltzan zentratutakoa edo. Bigarrengoan ingenun bidaia bat igual pixkat Afrikaruntz esango dugu pixkat Magrebeko erritmoak eta beste erritmo mota sartu genuen. Eta azkenengo diskontan Uberan bueltatu gea Amerikan kontinentzia eta gehien bat esango dugu Hego Amerikara, ez? Hor Kolombia, Brasil, Uruguai, Argentina, Ekuadorreko musikak egiten. Eta beti euskeraz. Euskeraz gure hizkuntzan eta abesti propioekin. Beti izan dela motibatu gaituen elementu nagusia. Tiktara sortzen da 2011an zarautzen. Eta elkartzen geha Bartzelonan ikasitako lagun batzuk. Eta hasi ginen bertsioak egiten. Musika kubatar eta Nueva Yorkeko salsa aderazgarri diren kantak eta horrela hasi ginen. Eta azkenean, jotzen nahi ginen batean, hasi nintzen inspirazioak egiten, ze musika honetan egoten dira, parte batzutan izaten dira koro da inspirazioak. Eta euskeraz hasi nintzen. Eta ikusi genuen ondo gelditzen zara. Orduan gure hizkuntza euskera izanik, erresagoa egiten zitzaigun euskaraz kantatzea gazteleraz. Orduan, euskeraz hasi ginen kantatzen. Eta hitz egin genuen, bertako bertsolari da idazle desberdinekin, zarauztarrak Imanol Epelde eta Julen Zulaikakin hasi ginen. Eta Mikel Antzakin. Mikel Antza garai urtan kartzelan zegoen eta eskutitz bidez bialtzen genion eta lehenengo diskoa horrela sortu genuen, eta gero hortik animatu ginen eta bigarren diskoa bat egin genuen, askoz ere irekiagoa eta munduko musika desberdin gehiago jotzen hasi ginen. Eta ariak atea genuen, eta plaza pila bat egin ditugu, rekopilazio disko batzutan azaldu geha, Salsa Europa, Salsa World. Eta oain atera berri du Ubera diskoa. Ubera diskoa hartzen ditu beste esparru batzuk. Hegoalde Amerika, baina hegoalde eragoko musikak egin ditugu. Tiktara taldearen disko berriak Ubera izena darama. Eta 7 herrialdetako musika biltzen ditu 7 kantuetan zehar. 2020 urtean pandemia hastearekin batera holako geldiune orokor batean geundela. Etxean hasi ginen pixka bat pentsatzen, baziren 5 urte Tiktararen ariak diska atera zenetik eta hor bagenukala zerbait berria egiteko eta pentsatzeko momentua. Iturri berriak edo bilatzen, azkenan Tiktaran ia beti musika afroamerikarra landu izan dugu gure ikuspuntutik eta euskaraz egindako letrekin, baina modu oso propio batean. Hasi ginen pentsatzen euskal herritik ere zen jende Ameriketara abiatua zen eta bertan beste kultura Afrikar eta Amerikarrekin talka handi bat sortu zen, beste kultura askorekin batera, eta arrasto horien bila hasi ginen, arrasto historiko
hoien bila. Jende elkarrizketatzen hasi ginen, bai HUko historiagileekin, Ameriketako migrazioekin adituak zirenekin. Egon da neska bat ere asko lagundu diguna, Alfonsina Leranoz izena daukana. Eskatu genituen diasporan ere bai bizipenen istorioak eta moduren batean guri kontatzerik zuten. Eta orduan Euskal Herriko jende askoren historiak jasotzen joan ginen. Hori alde historikoari dagokionez eta bestalde musikalari dagokionez, azkenan guri hori da gure mundua eta genekienarekin hemen daukagun Amerikar tradizio guztiarekin, ez konturatu ez, baina banerak, rantxerak, hori dena gure folklorean dago, Aiton Amonek haien musika zen, haien dantza eta plazetako musika. Orduan hori, genuen tradizio guzti horrekin eta Ameriketan zer dagoen ikertzen joan garen guzti horrekin, dena lasaitasunez, presari gabe elkartzen joan gara, istorioak, musika estiloak, erritmoak eta hemendik ubera jaio da. Pertsonai desberdin asko aurkitu ditugu. Hau da, ara lanera juntziranak, esklabu bezala juntziranak, ze Euskal Herrian bazeuden engantxadoreak ditzen ziren, eta ziren ibiltzen ziren baserri jute ziren, eta garai batzuta mentzat maiorazkoa esana, gelditzen zen morroi bezala, orduan juten ziren baserri eta herri txikietara, eta engantxatzen zituzten, hola zeudenak. Eta esate ziaten Ameriketara junezkero, eraztuko zirela, eta ara eramaten zituzten, eta ara iristen ziren momentuan, papelak bentzen zizkieten, edo, gaur egun egiten dena, ez? Mafia. Eta ziren, hemengo jendeak, hemengoak eramaten zituenara, esplotatzera. Eta, kurioso da, gero handik larrua etortzen zen, orduan guk, hola, bat egin genuen, simil bat, hemendik larrua, pertsona juntzen zen larru bezala, eta handi bultatzen zen, ganauan larrua. Hemengoek zaitutako ganauen larru bezala itzultzen zen. Munduko musika jorratu izan du beti Tiktara taldeak. Ubera diskoan, Hego Ameriketako doinuak dira nagusi. Beti ere, Euskal Herritik eta euskeraz. Beti ere salsa mundutik eta afroamerikar mundu horretatik gertuago egon gara Tiktaran. Eta orain, beste erritmo batzuk, beste estilo batzuk, tango, milonga, ez dena, perkusio mundutik urrunago dagoena, edo habanerak, nahiz eta kubatarrak izan ere, baina salsa tipuskat urrunago, edo Ekuadorreko erritmoak, albazoak, bambuko kolonbiarrak, beste bidai bada. Ez hain karibeñoa esan dezagun, ezik eta Hego Amerika osora eratzen den bidai. Adibidez, Ariaken egin genuena izan zen, kanta berean nahazten genituen erritmo eta kultura ezberdinetako musikak. Eta, mugari gabe. Hau da, Afrika iparraldeko musika, flamenkoa ere sartu genuen, eta hontan egin duguna izan da, herrialde bat pentsatu, eta izan dira Brasil, Uruguai, Argentina, Peru, Ekuador, Kolombia eta Kuba. Eta bertako musika aztertu dugu, bertako musikaren berezitasunak eta hango eta hemengo musikan arteko, hau da, estilo bakoitzak hemengo musikan zer ikusi daukan,
Hemengo ritmoren batekin edo estiloren batekin. Bueno, hori esan diozu moduan abesti bakoitzak edo gehienek badute hor keinu bat ez bakarrik letren aldetik edo euskal migratzaile baten ikuspegitik ikusita duen abestiak baizik eta keinu edo nabarmenena izango litzateke dagoen habanera famatuenaren konposagile euskalduna izan zela. Izan zela Sebastián Iradier eta berak La Paloma sortu zuen izan dela gehien versionatu den abestia munduan eta hortxe dago Iradier eta Carmen obra gero Bizetek operan oso ezaguna egin zuena, horrek badago saxo solo batean bere ari keinu bat. Antiokiatik izena daukan abestia hanbuko bada estilistikoki kolonbiarra eta espatadantzara pasatzen da. Axuri Preto baita ere, hau brasildar batean, ere Axuri Beltza abestia elkartzen dugu, bai Axuri Beltza nesken dantza bada eta Axuri Pretok ere nesken ikuspegitik abestutako abesti bada. Eta baita ere panderoa hor badago, bakarrik neskek jo ohi izan duten tresna badela. Zazpi lagunek osatzen dute egun Tiktara taldea, eta bideo horretan jotzen dituzten instrumentuen zerrenda handia da. Bai, Tiktara osatzen du gaur egun 7 pertsonak, dakau Aizeetan dazkau Jose saxofoi tenoriakin eta Ubera ikuskizunean jotzeu klarinetia baita. Gero dakau Beñat Izasti trompetakin, Amaia Ureta pianoan, gero Aritz Luzuriaga dakau kontrabajoan eta baxu elektrikoan, Arkaitz egiteu, abestu eta gitarra jo, eta gero perkusio alorrean, gaude alde batetik dago Inigo Egia kongakin eta bombo legueruakin, eta gero ninago bateria jotzen eta kajoia jotzen. Eta gero gainea, Ubera diska hontan nola saiatu gean oso zehatzak izaten herrialde bakoitzeko musikakin, saiatu gea baita ere musika horrek musika horrei toke hori ematen instrumentu konkretuak bilatzen, ez? Ez duguin, normalean dakaun instrumentazioakin moldatu, ez? Orduan, pixkat jungean moldatzen eta instrumentazioa hori adaptatzen musikan edo sortu nahi genuen doinuan arabera. Claro, azkenean nik uste, toki askotako gauza txikiak dira, orduan saiatu gara toki bakoitzeko tresna esanguratsuak edo diskan ager daitezen nahi genuen eta zorionez badugu taldean nahiko aukera gauza guzti horiek jo eta gero grabatu ahal izateko. Arkaitze darama ahots nagusiaren ardura. Protagonismo handia du kantuetan eta lan izugarria egin du herrialde bakoitzaren ahozkeran sakontzeko. Azpi ahotsek ere garrantzi handia izan dute disko honetan. Bai, hola tokatzen zait. Hola tokatzen zitzaidan hasieratik, hasieran bajoa jotzen nuen, Tiktara. Baina, inorrezan hau hartzen, eta ni jarri nintzen frentzian eta Baina ez da erresa, azkenean folklorean gertatzen dena da, kantatzeko eran estilo guztietan dago gauza bat herriaren nortasuna bezala dauka. Eta asko kostatzen da, ez dut esango imitatzea, azkenean ez da imitatzea ere ez. Baina gerturatzea. Instrumentu bat jotzean, gutxi gora bera. Egin dezakezu baina kantatzeko garaian ez da erresa izaten. Kantatzeko garaian S-ak, Z-ak, TZ-ak, S-ak, gazteleraz baude, Z-ak, TZ-ak, T-ixa. Baude gauza batzuk, R asko, J, adibidez, Hego Amerikan herrialde askotan J ez da esaten. Esaten da I suabe bat, bezala. Edo ez da esaten, zuzenean. Orduan, hitzak egiteko garaian ere, Julenekin ere hitz egin genuen hortaz, ez? Pixkat, euskeraz da, baina esateatzea, soinu aldetik esateatzea, ez? Hizkuntza bakoitza bere ritmoa dauka. Eta askotan, hori kostatzen dela, ez? Ez izatea forzatu, Abestiak bakarrik egin baino ere pixkat taldearen presentzia ere nabarmendu nahi izan dugula, baina taldea
giza talde bezala, ez, lokanta bat abesten dugunean, ez dakit, familia baten lokanta izango beliz bezala, edo beti sutondo inguruan dagoen talde baten, edo klan baten presentzia hori, ez, horregatik ahots solista bat, baino polita iruditu zaigu, batez ere Hego Amerikar kulturan dagoen kantu tradizioari eta ere kinu bat egitea, ez, eta guk ere hortan gure markatxoa ere hor ustea. Ordaindu nahi nuke baina, zarete aurreratzen, ez duzuen nire denbora, inoiz errespetatzen, tragua bukatzerako, beti zaudete prestu, bizitza lasai hartu, bat dugula ezaztu, beti korrikak aiztu. badaki baina, esango dio garri, onaitzia tokatzekenian, mendiago iezin. Tiktara taldeak zenbait lankidetza egin ditu urte hauetan guztietan. Horietako bat Gasteiz Big Band taldearekin egindako 3 kantu ederrak. Tiktarak eta Gasteiz Big Bandek elkarlan bat egin genuen, 3 kanta prestatu genituen eta bideoak egin ditugu. Eta, Amaia Gasteiz Big Bandeko zuzendari izanek eta Tiktaran pianoa jotzen duela, pentsatu genuen polita izango zela, banda handi batekin gure kantak. Eta orduan sortu genituen 3 kanta eta moldaketak egin genituen, eta Diskoa taldekide duten Inigo Egia soinu teknikariaren O Brother estudiotan grabatzen dute. Su txikien egindako lana da, eta azken emaitzan argik ikusten da hori. Inigo sartu zanen, oin dela 10 urte baino gehiago, berak daka estudio bat, Ernain hori zuk esan duzuna, O Brother estudioan, eta bigarren diska Ariak 2015koa eta azkenengo hau berekin grabatu ditugu estudioan, eta egia esan oso ondo. Orokorren nik uste, estudioa sartu gehan orduko moldaketak nahiko garbi zeudela ja. Eta gero egia da igual, kanta garatzen doan enean edo osatzen doan enean, igual falta motatezula edo esatezula, ostras, igual hemen alko genuke hau gehitu, ez? Baina, printzipioz nik uste, estudioan sartzeko orduko instrumentazioa nahiko garbi genekala. Edo zorionekoak geha, eukitzagatik Arkaitz eta Amaia taldean, zedia oso pertsona musikalki oso, ez dakit nola esan, inkietuak. Eta beti daude gauza berriak entzuten, beti daude sortzeko gogoz, eta horrek taldea bultzatu itegu, artistikoki eta oso erakargarrian bihurtzeu proiektua, ezta. Bai izan, bai zuzenian, adibidez Gasteiz Big Bandekin egindako kolaborazioan adibidez, gehiago izan dela naiz eta 3 bideo grabatu ditugun zuzeneko batzukin ditugu elkarrekin, edo izan Tiktaran alorrean, diska bat grabatzen edo dena dalakoa. Zuzeneko emanaldietarako 2 errepertorio izango ditu taldeak. Ubera ikuskizuna antzokietara bideratuko dute. Taldearen ohiko kantu zerrenda berriz, herriko plaza eta jaiguneetarako. Taldeak 2 errepertorio ukiko ditu, ukiko ditu herrietan jaietan jotzeko, edo plazetan joan izateko, dantzagarriagoa, eta Ubera izango da antzokietan da bisualago. Oda antzerki pixkat, eukiko dugu, dantza pixkat ere ingo dugu, baina beste estenografia pixkat landuta, eta ez izatea bakarrik iritsi da jota kantatu eta aldein. Nahi duenak dantza indezake beti, baina, egia da orokorrean pixka bat lasaiagoa dela, eta Uberari ere hasieratik ikertzen hasi ginen momentutik eta abesti berriak sortzen hasi ginenetik ikusi genuela eszenikoki beste indarra zeukala. Dantzarako izan daiteke eta abesti batzuk iguala proposagoak dira, baina orokorrean iruditzen zitzaigun bazuela zerbait bidaiaren kutsua, itsasoa, itsasontziak, eta orduan horri forma egokia emateko antzoki bat toki egokiena zela iruditu zitzaigun. Nik uste polita dela, eukitzia dualidade hori, bat lasaiagoa, eta bestia oain arte indeguna
mantentzia baita ere, guretzako ere interesgarria da, ez? Uztartu ahal izatea. Ez oain uberain iteagatikan baztertu ere horrekoa, Osea, uste polita dala, mantentzia. Ubera diskoko hitz gehienak Julen Zulaikak idatzi ditu, taldeak bildu duen informaziorik tiraka. Hitz ederra dira, kontatzen dituzten historiak bezain beste. Julen Zulaikakin elkartu ginean, justo pandemia ondoren, utzi zigutenean etxetik ateatzen, eta erakutsi genizkion, guk pilatutako historio guztiak, eta hasieran, intentzioa zen, historio horiekin, herrialde bakoitzeko norbaiten historiakin, egitea. Eta gero berak esan zuen, berak nahiago zuela agian sentimenduen aldetik jutea. Hau da, ze sentsazio sentitzen duen ara iristen da, ez? Eta oso polita iruditu zitzaigun, eta hasi zen idazten, eta zan bidaltzen zigun korreoz, eta izaten zen beti sorpresa eder bat, Julenek oso ondo idazten du. Berez, letra fikziozkoak dira, baina beretako historiatatik ateratako datuekin. Diseinu koloretsuan dator Ubera diskoa, eta artelana Laura Torresen eskutik dator. Diskoa plataforma digital guztietan entzungai dago, eta CD formatua eskuratzeko taldearen webgunera jo daiteke. Arkabitzek esan duen bezala, Julen Zulaika dago hasieratik letretan, dakau sorte handi bat baita ere ukitzeko Laura Torres hasieratikan, Tiktarako parte edo familian kide bezala, eta beak entzun denengo diskoko diseinua, bigarrengokoa da ontakoa ere bai. Eta noski Tiktaran parte eta familian kide da, eta berekin jarraituko dugu. Nik uste taldiak irauten bitartean. Diska entzun daiteke, gaur egun normala bezala plataforma digitaletan, eta fisikoki eskuratu daiteke Zarautzen Alboka musika dendan, eta gero noski kontzertutan. Eta gero ere bai, norbaitek idazte balin baigu disko bat eskatzen korreoz adibidez, beti bialdu izan ditugula diskak. Orduan bide hori ere aprobetxatu daiteke. Lan egitea ez dut beti txarrata, harta jorratxerik eta txarrata. Gaur ere bihotzean aldut tarrata, begia berriz hasi zaizkin txantxaka. Begiak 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 berriz hasi zaizkin txantxaka. Azken boladan gora egin dute gurean Hego Ameriketako erritmoek. La Jodedera, Goxuan salsa edo aldapeko baske latin jazz dira adibide batzuk. Zorionez, bai. Guazik ginean, zuk esan bezala, Sonora Kandela, hori 80. hamarkadan, nik goratzen ikusi izan ditu dara. Aitor Diez frentean, eta euskeraz zerbait bazeukaten, baina berez, gazteleraz kantatzen zuten. La Jodedera gere, gure garaikide, izan diteke. Beraiek sonku bat arraite zuten, ez? Tresarekin, eta guk gehiago jotzen nuen salsa aldera. Eta azken aldian atera dira proiektu polita asko, Goxuan salsa, aldapeko baske latin jazz, jazzera egiten dute, baina azkenengo diskoan ahotsa ere sartu diote, ahotsa. Eta kumbia eta gero eta gehiago entzuten da, eta esan bezala zorionez, niretzat, lehen bate zuen gehien bat roka entzute zara goandik ere, eta nik roka entzun izan dut, beti. Eta roka adibidez ere kanpotik etorri da, hemen ez dugu asmat hori orduan, azkenean sartzen da estilo bat, eta rumba ere badaude taldeak, ez? Zuzeneko emanaldiak dira taldearen jomuga egun. Baina dagoeneko hasiak dira zirriborro berriak lantzen. Arkaitzekin beti daude zirriborroak. Da beti pentsatzen oso pertsona kreatiboa da, beti dazkakantak hor sartuta ateatzeko zai. Eta nahiz da burua hemen dakaun, entzun dugu badazkala hortikan 3-4 kanta. Nik uste etorkizunean landuko ditugunak, así que hau etengabeko gurpilua da, zorionez. Oain arte hola izan da eta hola izaten jarraituko nik uste.